Enpresa guztiak ez dira eraldaketa digitala ondo egiten ari, eta etorkizunean ez dute irabaziko merkatuan. Guk uste dugu, fabrikazio egikaritzapeneko sistema aukera ona dela enpresentzat egoera honetan mix egokia ematen digute, prozesu tradizionalen eta datuak berreskuratzeko prozesuen eta sistemen artean. Hala, sistema tradizionalak handiak dira, gazestiak dira, zailak dira esartzen, eta Tekmasek garatu egin du konponbide askoz potenteagoa merkaturako. Hala, guk esaten dugu zuek zuzenean instalatu ahal duzuelea. Hala, ez duzue prestakuntzarik eman behar, aplikazioak gidatzen duelako erabiltzailea berehala jartzen da abian eta behar duzunagatik soilik ordaintzen duzu. Hala, harpidetza sistema bat da, softwarearekin lotutakoa noski, eta horrek esan nahi du zure makinan eta prozesuen arabera konponbidea egokitu ahal duzula. Adibidez, OEE sistema batekin has gaitezke eta transferentzia digitala bat egin dezakegu prozesuak babesteko. Ematen du oso ona dela, ezta? Hala, laburbilduz, zuen linietan instalatu behar da, prozesuetan frogatu behar da egun batez, eta horrela ikusiko duzue, ziurazki existitzen ez direla pentsatzen zenuten gauza batzuk, benetan existitzen direla, mila esker. Hauze, esartzen ari gara Tekmasekin tubos reunidosen. Erronka zen produkzioa kontrolatzea, lan geltokiena, makinena, alegia. Kontrolatu nahi genituen eta kudeatu nahi genituen makinak eta hau esarri nahi genuen ERP sistema batekin. Tekmasek karakterizatu egin du lan prozesua eta horretarako identifikatu egin ditu garrantzitsuenak diren operazio estrategiak. Baina oraindik ez da proiektua amaitu. Espero dugu laster egin alizatea eta ziur gaude Tekmes sistema horrekin informazioa izango dugula errendimenduaren, erabileraren eta OEE-ren inguruan eta horrela produktibitatea 120% hobetuko dela. Ziur gaude eta lan plan automatikoki esarriko dugu eta gustatuko litzaidake nabarmentzea oso erraz esartzen dela eta oso irmoa dela Tekmasek proposatutako sistema. Grazie mille, Andrea, eskerrik asko Jon.